Kaixo, eta zerbitzuen geografia azaltzeko bideo hau grabatu dut. Zerbitzuen geografiak adierazten du hirugarren sektoreren presentzia lurraldean. Beraz, aurreko bideotan bezala, hiru eskala hauetan azalduko dizuet. Europar Batasuna, Espainia eta Euskal Herria. Hasteko eta behin, Europar Batasunari buruz esan behar den lehenengo gauza da, merkataritzari dagokionez potentzia oso garrantzitsua dela. Hirugarren sektorean, zerbitzuen geografian, jarduera asko ikusten dira. Lan munduan, lehen sektorerekin harreman zuzena ez duen edo produktuak eraldatzen ez diren beste lan mota guztiak hirugarren sektorean sartzen dira. Eta honetan jarduera nagusinetarikoa merkataritza da. Horregatik, normalean zerbitzuen geografian ikusten diren hiru jarduera nagusiak izaten dira merkataritza, garraiobideak eta turismoa hurrengo hiruikon ikusiko duguna. Merkataritzari dagokionez, esan dugu potentzia nagusienetarikoa dela eta industriarekin komentatzen zen bezala, Txina eta Estatu Batuak ere daude horre hirugarren top 3 horretan. Merkataritzan, importazioak eta esportazioak biek daukate garrantzia Europar Batasunan. Gauza asko saltzen dira Europar Batasunetik kanpo eta gauza asko erosten dira Europar Batasunera. Eta Europar Batasun barruko estatuen artean ere gauza asko salerosten dira. Esportazio gehienak Europar Batasun barruan izaten direla ikusiko duzue Harvardeko atlas honetan. Badakizue hemen grafikoak ikusten direla eta grafiko honek adierazten du Europak, horrela orokorrean esan da, kontutan hartuko litzateke ere Europar Batasunekoa ez den beste guztia, baina ideia bat egiteko ikusten duzue urdinez dagoena Europar Batasunera saltzen dela. Importer jartzen badugu, horrein ez dut lortzen, baina berdin antzeko zerbait ikusiko genuke. Segurazki Txinaren kuadrotxoa honditzen da, ikusten dugu. Baina Europar Batasunak edo Europak izaten du jarraitzen saltzaile nagusi. Bai saltzaile eta bai erosle nagusi. 34 milioi pertsona dabiltza merkataritzan lanean, eta horrek esan nahi du, gutxi gora bera, Espainia bezalako estatu baten zifrara iritsi daitekela. Espainia gutxi gora bera 50 milioi pertsona dauzka, beraz gutxi gora berako zerbait izango litzake. Ez Espainia biztanleria bezain beste, baina iaia. Eta nora saltzen da edo nondik erosten da Europar Batasunetik kanpoko tokietaz hitz egiten dugunean. Beti izango dira sozio edo bazkide nagusiak Europa bertako potentzia nagusienak. Erresuma Batua, Suitza bera, eta hemendik kanpo historikoki harreman gehienak izan dituen Estatu Batuak. Hori aldatzen ari dela dirudi eta beste bideoan ikusten genuen bezala beldurra dago protekzionismo hori dela eta Estatu Batuak bazkide bezala ez ote dugun galduko Europarrok. Europar Batasun barruan, Alemania da bazkide nagusi, bai saltzeko eta bai erosteko. Eta zer da esportatzen dutena? Industria ondasunak batez ere. Ikorotxo honetan, industria eraikin bat ikusten da, ez oso ondo, baina. Eta importatu ere bai, industria ondasunak eta erregaiak, petrolioa eta gas naturala batez ere. Hemengo berriz ere atlas honetara goaz, eta orain bazkideak izan ordez ikusiko duguna da ze produktu diren saltzen diren horiek. Pixkat kostatu zaio. Ikusten duzu bezala, zerbitzuak horre morez azaltzen dira.
zerbitzuen barruan, unspecified, ez dakigu zer den, baina turismoa, garraioa, aseguruak eta negozioak batez ere. Importatzeaz alderantziz jartzen badugu, mundutik Europara zer importatzen den, antzeko informazio izango dugu. Negozioak, turismoa, garraioa, aseguruak. Hemen industria ondasunak ez dira azaltzen eta liburuan hori jartzen du. Posible da business edo negozioen atal honek hori adieraztea. Agian industria ondasunen negozioak sartzen ditu barruan. Bueno, eta Europar Batasun barnean nola garatzen da sarea? Estatu asko daude, beraz, munduan, eskualde edo kontinente askotan, estatuen mugek nolabait sareak oztopatzen dituzte. Hego Amerikan hori gertatzen da, ez daude errepide, trenbide asko, mugak daudelako eta muga horiek badirudi historian zehar ezin izan direla zeharkatu. Baina Europar Batasunean izan dira aspaldidanik harremanak. Estatuak asko aldatu dira, ikusi zen duten pasaren urtean, Erdi Aroan eta Aro Modernoan, formaz, mugaz eta asko aldatzen direla Europan. Asko aldatu dira historian zehar. Orduan, errepideak batez ere egon dira eta jarraitzen dute izaten. Kontua da, 92tik aurrera, sarea oraindik gehiago garatzen ari dela. 92an Maastrichteko itunean adostu zutena Europar Batasuneko herrialdeek izan zen gutxi gora bera, esango dugu Europar Batasuna hau dela, ezta? Orduan, mugak daude herrialdeen artean, hau ez da Europar Batasuna, eta muga horiek gainditzean, bai produktuen salerosketan, bai pertsonen mugimenduan, muga zergak ordaindu berri izaten dira, edo pasaporte erakutsi behar duzu, bisadoak atera berri izaten dira, tramite asko izaten dira. Orduan, 92tik aurrera, erabaki zena izan zen produktuen salerosketarako eta pertsonen garraiorako, baita bizitzeko, edo lan egiteko, ikasteko, muga hauek desagertzea. Gero, estatu bakoitzak nola antolatzen duen bere lurraldea barruan ze arau jartzen dituen independentzia daukate. Baina, gero praktikan bizitzeko erraztasunak ekarri zituen muga horiek kentzeak. Aduana batasun bat eman zen eta hori Maastrichteko itunak ekarri zuen. Horrekin ze ahalbideratu zuen, garraio bideak ere gehiago garatzea. Errepideak, hemen ikusten da zein den Europako errepide sare nagusia. Ez daude Europako errepide guztiak, hor lerro gorriekin estatuen arteko mugak daude eta kolore berdekin errepide nagusiak. Ikusten den bezala, hemen erdialdean egongo litzateke sarerik dentsoena. Honi deitzen zaio Europako megalopolia. Benelux, hau da Belgika, Luxemburgo, Holanda edo Netherlands, herberak. Egia esan, Londresetik abiatu eta Milanera bitartean Alemania hartzen duelarik. Hemen izango genituzke errepide gehienak edo dentsoenak, pilatuen agertzen direnak. Baina erdialdean ere sarea dentsoa da. Kontua da, periferian, bai iparraldeko herrialdeetan, bai Balkanetan, Iberiar penintsulan, Turkia, Rusia aldean, sarea ez dela hain dentsoa. Gauza kurioso bat da, herrialde batzuk egitura erradiala dutela. Hau da, errepide nagusiak hiriburura doaz. Normalean hori estatu bat zentralizatua dagoenean gertatzen da. Ikusiko dugu, azkenengo hiruhilekoan, ze estatu motak dauden, baina hiriburuan pilatzen direnean erakunde eta erabaki nagusienak, hau da, estatu baten botere guztia edo gehiena hiriburuan dagoenean,
Tendentzia da ere garraiobideak hiriburura joatea. Espainian Frankok halako zerbait erabaki zuen, baina ikusten duzuen bezala, egitura hori aldatzen ari da, azken urtetan indartu nahi izan delako, beste kolore batekin jarriko dut, indartu nahi izan delako inguruan dauden errepide horien eraikuntza. Europako errepide horiez gain, errepide horiei buruz, komentatu behar da ere, ingurumena zaintzea dela erronka nagusietako bat. Eta megalopoli horretako, edo erdialdeko estatu horien politiketako bat da horrelako interbentzioak egitea ekosistema edo ingurugiroaren alde. Hemen ikusten duzuen bezala, baso bat zegoen, garai batean, errepidea eraiki aurretik. Baso bat zegoen, errepidea eraiki zuten, eta baso hori bitan zatitu zuten, baina herrialde askok, Holandak eta Alemaniak bezala, horrelako ekoduktoak eraikitzen dituzte, animaliek pasabidea izan dezaten alde batetik bestera, horrela habitat horiek babestu nahi dira. Trenbide sarea ere oso garatua dago Europar Batasunean eta Europar Batasunetik kanpo ere. Ez herrialde guztietan, orain mapan ikusiko duzuen bezala, baina orokorrean Europan zehar nahiko garatu ikusten da. Tren mota asko daude estatuaren arabera, konbentzionalak, abiadura handikoak eta bar, baina hemen ere errepidekin bezala ikusten da erdialdean oso garatuta daudela. Hala ere, begira ezazue, Errumaniako trenbide sarea ere nahiko garatua dela, Italiako ere bai, aldiz ez hain garatua Espainian eta batez ere Balkanetan ez dago batere garatua. Iparraldeko estatuetan ez da populazio gutxi izan, eremuaren arabera nahiko garatua egon daiteke. Eta egitura askotarikoa da ere, baina erradiala ikus daiteke Ingalaterran, izan ere hemen sortu zen trena, eta trenbide guztiek Londresera eramaten dute, eta Frantzian ere antzeko zerbait gertatzen da, trenbide sareak askotan Paris izaten duelako helmuga. Batzutan zaila izaten da, hemendik ona joatea, buelta oso egin behar delako. Aireportuak ere Europan ikaragarri pila daude, ez ditugu ikusiko, baina estatu bakoitzan aireportu bat baina gehiago daude, hiriaren garrantziaren arabera, azpiegitura gehiago edo gutxiago izango dituzte. Azpiegiturak dira, garraiorako edo pertsonen beharrizanetarako beharrezkoak diren eraikinak, elementuak eta bar. Hemen jarri dudana hegaldien bilatzaile bat da, gehiago daude, Skyscanner bezala, eta naiz eta momentuz etzaizuen ezer eskatzen, pixka trasteatu dezakezu etxean ikusteko hegaldiek nola funtzionatzen duten. Jar daitezke, ez dut esan, baina jar daitezke aireportuen izenak edo hiri horien izenak, baino jar daitezke ere estatuen edo eskualdeen izenak. Europa osoa ere jar daiteke. Europa jarriz gero, bila dezakezu Europa osorako, mendebaldeko Europa, hegoaldeko Europa, eta helmuga Asia bera ere izan daiteke, Asia osoa, en cualquier momento, zein momentutan, ea ze bilaketa egiten duen, eta hor segurazki Turkia inguruan Europa eta Asia arteko hegaldi merkeren bat aterako da. Hori da. Orduan, begiratu pixka bat, interesgarri izan daitekeelako. Portuei dagokionez, taula honek adierazten ditu munduko portu nagusiak, ikusten duten bezala, gehienak txinatarrak dira, baino 10. postuan Europako porturik garrantzitsuena dago, Rotterdam, Hamburgo 2. postuan egongo litzateke, Amberes 3., Bremen 4., eta Espainiarra Valentzia.
Algeciras oso gertutik. Ardatz eta nodoak izango lirateke, garraio bide guztiak kontutan hartuta, Europan zeintzuk diren konexio gehien dituzten puntu horiek. Hiriak dira azken finean. Konexio puntu horiek nodoak dira. Eta konexio guztien artean dauden lerroak edo ibilbideak ardatzak. Orduan, krokis bat da edo irudi orokor bat, eta hemen azalduko litzateke, Europan zeintzuk diren konexio garrantzitsuenak eta ibilbide nagusiak. Gainera, eskualdeka koloreztatuta daude, beraz ikusten dugu gu Atlantiar eremuan egongo ginetekela eta Atlantiar ardatzaren bidetik pasatzen garela. Aldiz, Galizia ikusten dugu pixka bat isolatuta egongo litzatekela, edo Frantzian Bretaña, ezta? Eta amaitzeko Europar Batasunarekin komentatu hiribarneko garraioa ere oso garrantzitsua izaten dela. Eta hemen askotariko garraioak gaude, bideo honetan, interesatzen bazaizua, azaltzen dira sortu zenetik, Londreseko metroa sortu zenetik, dauden, egon diren, ikusiko duzu, etxean ere duzu, egon diren metro guztiak, 2035 arte uste dut, hau da, etorkizuna, planifikatuta dagoen etorkizuna kontutan hartuta, zeintzuk izango lirateken, metro linea luzenak, kilometrotan luzenak. Shanghai eta Pekin ikusten dira hor 1000 kilometroko luzera daukatela, sare guztiak kontutan hartuta. Eta metroaz aparte, taxiak, tranbia, funikularrak, eta gero eta turistengatik, eta ez bakar turistengatik erabilia diren, skuter edo patinete horiek, denetarik dago hiribarneko garraioan. Espainiari dagokionez, merkataritza azaltzen da, barne eta kanpo. Esan barra dago, barne merkataritzan, langile guztien lana daukaten pertsonen edo landunen 15,6ak egiten duela barne merkataritzan, eta barne produktu gordinaren 11% suposatzen duela. Baina, Espainiako etekin ekonomikoen kopurua hirukoiztu egiten da kanpo merkataritzara bagoaz. Hau da, Espainiari etekin gehiago suposatzen dio, Espainiatik kanpora egiten duen merkataritzak Espainia barruan egiten duena baino. Oso garrantzitsuak dira berez, esportazioak horretarako. Kontua da, etekinak izateko berez, esportazioak gehiago izan barko liratekela importazioak baino. Eta hemen, alderantziz gertatzen ari da. Ez da beti horrela izan, baina gaur egun balantza negatiboa da. Hau da, gehiago importatzen da, esportatzen dena baino. Horregatik harridura ikur hori jarri dut, kontu zibilibarreko kontu bat delako. Daukaguna, baina gehiago erosten badugu, azkenean, zorpetuta geratuko gara. Datu batzuk kontutan hartzeko, esportazioak igo dira, 3,1%, liburuak ez du zehazten ze urtetik ze urtera, edo agian 5 urteko epeko igoera bat izan den, edo. Baina, pentsatzen duguna da, aldi bererako adierazten duen beste zifra importazioena hau dela, koinziditzen dutela epeetan, eta honek esan nahi duena da, demagun urte batetik besterako zifrak direla. Exportazioak 3,1 igo badira, eta importazioak 3,4 igo badira, gehiago ari direla igotzen importazioak, esportazioak baino. Orduan tendentzia da, gero eta gehiago kontsumitzea dauzkagun salmentak kontutan izan da. Gero eta gehiago erosten badugu, eta saltzen duguna ere aziz doa, baina ez erosten duguna bezain beste, ez erritmo berean, azkenean, balantza hori negatiboa izaten da, eta horrek zorpetzen du estatua. Zorpetzea da, zorretan egotea. Ni zuri 100 euro ematen dizkizut, zuk niri 200 ematen dizkidazu, azkenean zuk niri 100 euro zor dizkidazu, zu galtzen ateratzen zara. Esportazio horien 1,75 irula Europar Batasun barruan izaten da, eta zer da esportatzen dena, baita importatu ere ekipo ondasunak,
Ez dut jakin izan ze simbolo erabili, ze ekipo ondasunak askotarikoak izan daitezke, orduan tresnak dira, denetarik dago, beraz ezin da emotikono batekin adierazi. Elikagai eta edariak saltzen dira, asko, kimika ere, erosi ere kimika erosten da, automobilgintza saltzen da, eta erosi ere kontsumo manufakturak. Eta hemen ere, nik uste dut, karrito honek adierazten duela, kontsumo manufaktura zer izango litzateken, norberak kontsumorako erosezaken manufakturatutako zer gauza, adibide batzuk jarri ditut, jartzearren, baina edozein produktu izan daiteke. Zeintzu dira bazkide nagusi Alemania eta Frantzia. Eta Txina ere bai, baina bakarrik importazioetarako. Garraio bidetara bagoaz, esango dugu Espainiako sarea aldatuz doala. Lurrekoa egitura erradialetik, irudi hau zaharra da, eta ikusten da, nola Franco garaian, frankismo garaian, sustatu zen egitura erradiala hau, kilometro zerotik, Puerta del Sol, baina azken urteetan sustatu dena izan da ingurua, periferia hau. Errepideak egiten ari dira Madrildik pasagabe. Horrela, sarea orekatua bilakatzen da. Beraz, egitura erradialetik zeharkakora pasatzen ari gara. Trenbidei dagokionez, modernizatuz joan da Espainia. Horrek esan nahi du, konbentzionaletik, lerro gorriak trenbide konbentzionalak dira, abiadura handiko trenera pasatzen ari garela, baina kontutan izan, hor konexio falta batzuk badaude, hauek dira, abiadura handiko trenak, eta konexio falta horiez aparte, horiz jarriko dut, Frantziarekin hemendik konexiorik ez dago, nahiz eta Kataluniatik badagoen, gero, kosta honetan guztian ez dago, trenbide azkarrik, hemen ere konexio falta badago, hemen trenak oso zarkituta daude, beraz, arazo asko aurkezten ditu Espainiako trenbide sareak, eta hori gutxi ez balitz, badakizue, bideo grabatzen ari naizen garaietan behintzat, 2026ko otsailean ze arazo egon den, istripuak egon direlako, duela urte batzuk ere Galizian egon zen, beraz, segurtasun falta nabaritzen da gizartean, edo sentsazio hori. Bilatzen dena loturak izate Europar Batasunarekin, ikusi dugu Katalunian badagoela, baina Euskal Autonomia Erkidegoan, ikusiko dugun bezala, zailtasunak egon dira. Itsasokoan, portuen taula berdinarekin, ikus daiteke, Valentzia eta Algeciras izango liratekela portu nagusiak. Eta airekoan, Barajas Madrilen eta El Prat Bartzelonan. Bi horiek dira aireportu nagusienak, ez dituztenak bakarrik estatu barruko hegaldiak, baizik eta Europa eta mundu mailakoak. Hala ere, hemen AENak adierazten dugu monopolio daukala aireportuen kudeaketan. Eta aireportu hauetako batzuk, aireportu hauek Espainia barruan edo funtzionatzen dute, baina badaude beste batzuk hegaldi internazionalak ere izaten dituztenak. Batez ere Europa barruan, Europa kanpotik Barajas eta El Prat ez badira, gutxi. Baina batez ere turismoari begira, hemen badaude, asko gainera low cost dira, eta hegaldi internazionalak izango lituzkete. Nazioartekoak. Bukatzeko Euskal Autonomia Erkidegoa edo Euskal Herriari buruzko azalpenak. 160%ak lan egiten du eta barne produktu gordinaren 170% zerbitzuetatik dator. Irudi hau pixkat aurre iritziei buruz hitz egiteko jarri nuen gelan, eta hemen ezkerretara ikusten da ikastetxe bat eta eskubitara ospitaleak. Orduan nire galdera zen, zeintzu dira publikoak, zeintzu pribatuak. Hau pribatua dela esan zuten gehienek, baina arrazoia da uniformea daukatelako. Ez instalazioengatik. Eta honekin jende askok erabaki zuen hau pribatua zela eta hau publikoa. Baina aurre iritziak dira. Azken finean, bien arteko desberdintasuna da, finantzaketa.
publikoa den edo pribatua den. Hau da, poltsikotik ateratzen den edo bi hauen kasuan bezala zergetatik ateratzen den. Hau publikoa da, zergetatik ateratzen da dirua eta zergetatik ateratzen da dirua. Gertatzen dena da, goikoaren kasuan Finlandia daukagula, nahiko ekonomikoki egonkorra izan den behintzat herrialdea, eta hau Katalunia da, baina COVID garaian. Beraz, kontuz, zerbitzu publikoak estigmatizatzarekin. Ez gutxitzat joz, zerbitzu publikoen kudeaketa da gakoa. Ez pentsatu publiko izategatik instalazio okerroak izan behar direla. Askotan, gertatzen da, baina ez dauka zertan. Zerbitzu publikoak Euskal Autonomia Erkidegoan, hemen ditugu Osakidetza, eta lana eta enpleguarekin izango genuke lanbide, hezkuntzan, gure hezkuntza sistema, gure institutoa, hezkuntza sistema horren barruan dago, Euskaltzaindia ere atal edo erakunde publikoa da, baina hortik haratago da Euskara Departamentua Euskal Autonomia Erkidegoan. Nafarroak bereak ditu eta iparralden ere badaude zerbitzu publikoak. Eta pribatua honetari dago, eta hemen jarri dudan enpresa bat, justo bigarren sektorekoa da, baina Petronor izango litzateke Euskal Autonomia Erkidegoko enpresa pribatu garrantzitsuenetarikoa. Mistoak ere badaude, eta horren adibide ikastolen elkartea. Non diru publikoa dagoen, baina enpresa pribatu bezala funtzionatzen duen. Merkataritzari dagokionez, komentatu Euskal Autonomia Erkidegoan txikizkariek 70% adierazten dutela. Beraz, gehienak txikizkariak dira, hemen ikusten duzuena ez da Euskal Autonomia Erkidegoa, baizik Euskal Herria, Donibane Garazi, Nafarroa bereko hiriburua. Eta hemen ikusten dena merkatu bat da, beraz, pertsona bakoitzak bere negozioa dauka, eteak dira, enpresa txiki eta ertainak, segurazki txikiak dira, gizon honek bere postuarekin, bere enpresatxoa dauka, eta azoka honetan, tokiko merkataritza egiten da, noski, merkataritza txikizkaria. Baina kontuz, eroski bat ere, naiz eta enpresa handi bat izan, txikizkaria da. Hau da, desberdintasuna handizkariarekin, eta horregatik jarri dut simbolotxo hau, ez da ikusten, tiketak esaten zuen admisioa. Handizkaria da zuzenean edonork erosi ezin duen enpresa edo erakundea. Eta bertan egoten den merkataritza normalean enpresa jatetxeak hornitzeko da. Makro bat edo Merkabilbao bertan saltzen dena ez da kaleko edozini saltzeko. Zergatik kantitate handitan saltzen delako eta noski merkeago. Edo batzutan itsasotik zuzenean horrelako tokitara saltzen da. Zu arrandegi batera bazoaz erostera, txikizkaria da, baina arrandegiko jabea agian Merkabilbaora joan da handizkari hauei erostea. Makrora sartzeko ere handizkaria den enpresa hori, autonomoak diren pertsonak edo enpresak sar daitezke, bazkide izan da. Txikizkarien kasuan, urdinez jarri dut, desberdintzeko ezaugarriak txikizkariekin lotuta, emakumeen presentzia txikizkarietan 60%koa da, beraz gehienak dira, eta irudien ikusten zen bezala, hurbileko eta tokiko merkataritza sustatu nahi da. Gogoratu ere, lehenengo sektorean Euskolabel nola buruan daukaten lehen sektorean lan egiten dutenek, merkataritzan hau bera saldu nahi da. Beraz, kalitatezko tokiko merkataritza sustatu nahi da. Baina, handizkariek daramate negozio zifra handiena. Naiz eta portzentaietan gutxiengoa izan, txikizkarien aurrean, negozioari dagokionez, handizkariek daukate nolabait ez dugu esango monopolia, baina boterea. Merkataritza elektronikoari dagokionez, arrakasta daukala komentatu, gogoratu, badaudela gero eta enpresa gehiago mugikorrak, ordenagailuak eta saltzen dituztenak,
adibidez, Saturn edo nola da, Media Market. Eta, bueno, hori barne merkataritzari dagokionez, barne merkataritza gure kasuan estatukoa izango litzateke, eta desberdina da, hemen azaltzen diren zifra horiek Espainia barruko saleroskitari dagokiolako, eta irudi honetan dagoena Frantziar estatuari dagokiolako. Euskal Herria independente izango balitz, barne merkataritza izango litzateke zazpi probintzen artean egingo litzateken merkataritza. Kanpo merkataritzari dagokionez, Espainian ez bezala, esportazioak gehiago dira importazioak, baino, hau da, Euskal Autonomia Erkidegoan ekoizten dena, eta ekoizten den hori kanpora saltzen dena, gehiago da erosten dena baino. Horrek balantza positiboa ematen du, eta hori onuragarria da etorkizunerako. Barne produktu gordinaren 35% adierazten du kanpo merkataritzak. Beraz, herena baina gehiago, Euskal Autonomia Erkidegorako oso garrantzitsua da sortzen diren gauzak kanpora saltzea. Eta, bueno, ze sektore dira salmenta horretan garrantzitsuenak, siderurgia, gogoratu nola ikusten genuen ArcelorMittal, mundu mailan enpresa, altzairu enpresa nagusiena dela, ibilgailu motordunak ere, baditugu, Mercedes Gasteizen, edo Irizar hemen Goierrin. Eta importatu, energia importatzen da, petrolea eta gasa batez ere. Zeintzu dira bazkide nagusi? Alemania, Frantzia, Belgika, Europar Batasunean noski, eta hemendik kanpo Erresuma Batua eta Estatu Batuak. Bueno, siderurgiaren esteke bat dago hemen ikusteko, esan bezala, ArcelorMittal enpresa honek altzairua sortzen duela, baina Goierrin sortzen du, Bilbon ere bai, hainbat tokitan, baina gu hirugarren sektorea aztertzen ari gara, eta hor irudian ikusi dena, Hernanin dagoen almazen bat da, ez eraiketa planta bat, itxi da, baina hor ikusi da irudia, baizik eta almazen bat, eta almazen honetan, almazen logistikoa dena, ja da fabrikatuta edo sortuta dauden altzairu barra horiek, saldu egiten dira kanpora, pentsatzen dute Bilbotik, Goierritik, bertara eramango dutela, eta Hernanin erabakitzen da, bihar kamioi batek eramango ditu barra hauek Frantziara edo Alemaniara, eta bar. Eta amaitzeko, garraio sareaz hitz egin barra dago. Kokapena estrategikoa da, eta garraio bidei dagokionez, kokapena estrategikoa izan da aspalditik. Konturatu zaitezte geografia fisikoari dagokionez, Iberiar penintxura eta Europar kontinentearen artean kokatzen garela. Hemen Pirinioak daude, eta bi pasabide nagusi daude, Pirinioen ertzetan Katalunia eta Euskal Herria. Beraz, gu garraio bidetarako estrategikoa gara. Lurreko garraio bidei dagokionez, mapa honek Euskal Herriko errepide sarea adierazten du, eta kolorez jarri dizkizuet, sare horretan errepide nagusiak izango liratekenak. Frantziako errepide hori, nolabait morea eta arroxa bat izango lirateke, baina estatu desberdinak direnez, izen desberdin hartzen dute, Frantziakoaren izena ez dakit, baina Irundik Galiziaraino doana, Espainia mailan A8 da, ordaindu behar izaten denean, peajea autopista deitzen zaio, horregatik AP8 bilakatzen da. Eta gero, Frankoren egitura erradial horretan, Madril-Irun, nazional bata zegoen, baina azken urteetan eraiki da A1 edo AP1 ordaindu behar izaten denean, eta hori izango litzateke tramo gorri hau. Gero, urdina, Bilbotik hasita Gasteizera doana, Gasteiz ingurutik doa, Ebroko bailara zeharkatuz, Bartzelonaraino, AP78,
eta Donostiatik, Andoaindik Iruñara doana eta Nafarroa hegoalderantz zeharkatuz Erriberara, 15. Horiek lirateke errepide nagusiak. Eta suposatzen dute ez bakarrik bidaiarion garraioa, baizik eta salgaien trafikoren 80%. Horregatik kamioitxoa jarri dizuet. Merkataritzarako ezinbesteko dira errepide hauek. Trenbidetan ere salgaiak izaten dira eta bidaiariak ere. Sare honek adierazten du, Euskal Herrian trenbide sare nagusia kostan dagoela, ikusten duzuen bezala, eta batez ere Bilbo inguruan. Naiz eta hemen badagoen Oria bailara zeharkatuz Gasteizeraino oso garrantzitsua izan den trenbidea Madrileraino iristen dena. Nafarroa zeharkatuz ere badago beste bat, eta beste aldiriko trenak ere badaude iparralden. Abiadura handiko trenik ez dago Espainiako aldean, baina bai iparralden Pariseraino. Eta gero aldirikoak ez direnak, baina distantzia erdikoak edo, Tarbesera doan trena, gure kasuan Gasteizera, abiadura handikorik ez dago Espainiako aldean esan dugu, baina Gasteizera doan distantzia erdiko hori Madrileraino luzatu daiteke, eta gero badugu tren berezi bat, Euskotren deitzen dena, trenbide estukoa dena, hor Espainiako mapan berdez agertzen ziren lerroak, eta honek Bilbotik Hendaiaraino egiten du. Badago beste bat ere FEB deitzen dena, eta FEBek Bilbotik Leon edo Santanderrera egiten du, eta hau ere Euskotren bezala estua da. Bilbon dauden lerro horietako asko metroak dira. Asko ez 3 linea daudelako, orain beste atera egiten ari dira, eta gero urdinez daudenak Euskotren bertako sareak ere badituzte, ez bakarrik Donostiara joateko, baizik eta Lezamara edo Bermeora joateko ere bai. Eta zerkaniaz, aldirikoak ere, badaude Bilbo inguruan. Trenbideak Espainiaren kasuan bezala modernizatuz joan direla esaten da, eta horren adibide da Donostiko tren geltokia. Zein, gaur egun, intermodala bilakatzen ari den. Edo bihurtu da, ja. Intermodala da geltoki bat non garraiobide bat, baina gehiago dauden. Hemen, kasu honetan, tren geltokia daukagu, baina hemen azpian autobus geltokia ere. Eta hemen obretan daude, pentsatzen dut abiadura handiko trena hemen joango delako, ez nago ziur. Hor dagoen erekin hau, Tabakalera da. Eta hortaz aparte, beste zerbitzuak ere, badaude taxiak, autobusak, bertakoak, donostikoak. Loturak bilatu nahi dira, Europar Batasunarekin. Barkatu hau, ikusi dugu. Eta abiadura handiko trenaren arazoa daukagu. Iruditxo hori jarri dut, abiadura handiko trenak hamarkada asko daramatzalako eztabaidatzen, eta eztabaidak jarraitzen du, baina, eztabaidak iraunduen bitartean, obrak egin dituzten, naiz eta ez den bukatu. La I baska deitzen dena, Y moduko egiten du mapan, eta tramo batzuk erekita daude, beste batzuk ez, orduan oso intermitentea den eraikita bat izan da. Bukatzeko, itsasoko garraioa Bilboko eta Pasaiako portuek ematen dute. Gero portu deportibo txikiak badaude herritxoetan, baina 2 hauetan daude portu handiak merkataritzarako. Eta aireko garraioan, 5 aireportu ditugu. Donostiakoa, Hondarribi, Bilbokoa, Loiu, Gasteizkoa, Foronda, Iruñakoa, Noain, eta Biarritzekoaren izena ahaztu dut, baina Atlantiko Kosta horrelako izen bat dauka. Kontua da, bakoitzean, ikusten duzuen bezala, 3 letra daudela, ze mundu mailan 3 letra erabiltzen dira beti, adiez, Madrilgoa, MAD da. Kodigo batzuk izaten dira, kodeak dira, eta Euskal Herriko 5 aireportuak beraz, horiek dira. Gaia bukatu da. Azterketan ze irudi atera daitezke aztergai? Donibane Garaziko irudi hau atera daiteke, eta bertan, batez ere, Euskal Herriko merkataritzari buruz hitz egin behar da.
Aipatu behar da, barne merkataritza dela eta pixka bat azaldu. Baina honekin lotuta, kanpo merkataritzari buruz ere hitz egin daiteke, argitu behar da zer den barne eta zer kanpo, kasu honetan barne merkataritza Frantzia barrukoa da, eta merkataritzarekin lotuta aukera dago hitz egiteko Europar Batasunari buruz ere. Horrez gain, Euskal Herria hitz egiten ari zaretenez, argazki honekin lotuta, merkataritzarako zein garrantzitsua diren garraiobideak azaldu daiteke eta pixka bat komentatu oraintxe bertan ikusi duguna Euskal Herriko garraiobidei buruz. Mapa hau azaltzen bada Euskal Herriko garraiobideak noski. Errepide sarea da eta horri buruz hitz egin behar da. Eta horrez gain, Espainiako Europako errepide sarei buruz hitz egin daiteke eta nola ez, Euskal Herriko beste garraiobidei buruz ere. Berdina gertatzen da, trenbide sarearekin, oso antzekoa izan daiteke bataren eta bestearen iruzkina, baina batean hasteko errepide sarea hitz egin behar da, eta bestean hasteko trenbide sarea hitz egin behar da. Hau badaukazue, Espainiako Europako errepide sarea hitz egin dezakezue, eta hau ateratzen bada, Espainiako Europako trenbide sarea hitz egin dezakezue. Pasaiako portuaren argazki hau ateratzen bada, denetarik esan daiteke. Irudi honetan sektore guztiak daude. Beraz, irudi honek aukera ematen du denetarik jartzeko, hemen arazoa dago denbora. Eta irudi hau ateratzen bada, Euskal Herria azaldu behar duzuen noski, eta garraiobidei buruz hitz egin behar duzue. Geltoki intermodal bat dela argi geratu behar da, eta garraiobideen garrantzia Euskal Herrian, konexio Europarekin, eta hor, gehiago azaldu daiteke Europako garraiobidei buruz, Espainiakoari buruz, eta bar. Irudi hau da Mercamadrid, ez da azaldu orain arte, baina Mercabilbaoren antzeko izango litzateke, baina Madrilen. Handizkaria den merkataritza da, beraz, noski merkataritzari buruz hitz egin behar da, Espainiakoari buruz, eta horrekin batera, Mercabilbao ere aipatu daiteke, naiz eta argazkian ez azaldu, eta Euskal Herriko merkataritzari buruz hitz egin, Europakoari buruz ere hitz egin daiteke, eta garraiobideak ikusten direnez, kamioiak eta garraiobidei buruz ere hitz egin daiteke. Irudi honetan berriz, zerbitzu publiko edo pribatuei buruz hitz egin daiteke. Eta gogoratu, ikastetxe hori ez dut esan, pribatua da, eta okerrez danago Espainiako ikastetxe bada, ez du gogoratzen hiria, eta bi horiek, Finlandia eta Espainiako, Kataluniako ospitaleak direnez, aukera ematen du, Espainia eta Europar Batasunari buruz hitz egiteko zerbitzu publiko eta pribatuak desberdinduz. Hurrengo bideoan azalduko dizuet nola egin behar duzuen Hernaniri buruzko taldeko lana eta Hernaniz aparte, talde bakoitzak beste udalerri bat aukeratu du, beraz, hori hurrengo bideoan.